Badator Bleitu Musika Jud lehiaketa. Familia giroan, kuadrillan zein bakarka, euskara atxegin bat pasatzeko momentua iritsi da. Azaroaren 27tik abenduaren 2 bitarte, entrenamendu saioak edukiko ditugu. Eta abenduaren 3an final handia jokatuko da. Informazio guztia hemen azpian edukiko duzue. Finalean parte hartzen dutenen artean sari bikaina zozketatuko dugu. Irrisarri landera joateko sarrera. Abai, eta nola jakingo dugu zein den saritua? Edo zein herritar izan daiteke? Horretarako ezinbestekoa izango da izena abizenak idaztea. Hurrengo egunen irabazlearen izena argitaratuko dugu gure webgunean. Eta gurekin harremanetan jarriko zarete, azpian duzuen elbidean idatzi. Fotokumeak, eroglifikoak, irudi ezkutuak, zuen zain daude. Animatu, ederki pasako dugu eta. Bleitu Migaina! Eta guzti euskaraz. Agur!